Ongiterri xadanok, gaur Oier Otxo Antesana Berriozabalgoitiak hau, arkitekto ondarrutarra, bai? Berak Donostiko arkitektura goi eskola teknikun lortuan beran diplomaturi, eta gaur egun doktoretzi lortzeko biditan da pilotalekoak Sorotik plazan tesisaz, bai? Aipatu birou, berak bai sektore publikun eta sektore pribaun egin jabela biharra, batxe be, 2007-tik Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle elkartu bat dela, da irakasle asoziau, bai? Batxe be, hainbat artikulu publikatzu zela, eta gaur egun Eusko Jaurlaritzako industria transizio energetiko eta jasangarriztatun saileko natura ondare eta klima aldaketa zuzendaritzaren Urdaibaiko biosfera erreserbaren zerbitzu teknikun arkitektu dela. Bai? Eta gaur etorri asko, Ondarriko frontoi. Pilota jokoa herriko plazaren sorreran. Urdun, aldasunin, zotza gotxan di Oier. Vale. Bai, entzuten da? Entzuten da, bai. Bueno, atzalde hon eta eskarrik asko etorri zen danoi. Bueno, jente asko ikusten dut. Bueno, kontu de, hitzaldi bat etxeko proposamena lehengoko da bain eskertu birtotzet zintzaren giltzak taldiai, emoten daren aukeria etxik, zeo zelan, ikerketa edo olako azterketa lanetan jarduten dugun jentiai, zeo zelan kaleratzeko, herriratzeko gehien bat, jentiai ezagutarazteko, eta, nik beste jente asko guztia modun guztiz importanti ikusten dugu, etxen dan edo etxen dizen ikerketa lanak edo etxen dizen azterketak eta etxen dizen aleginak gauzak ezagutzeko eta aurra itxeko, horrepe bai elkarbanatzeko eta jentiaz partekatzeko eta zabaltzeko. Orduan, hor zentzun guztiz eskertute, zientziaren giltza taldiai, emozten aukera honeatxik eta beran egunin proposatuzten nien, zeo zelan, egizezan aukeran emozten zegai edo itxeko, ez nean ekixerako zalantzaik. Batez be, igual horrek bi poetok, zeo zelan beti niga mentzat denporiaz konturatu nazenez, eukiraben eragine eta eukiraben referentzia edo presentzia etxik. Zentzu hortan, bai umetaz jolazten, gu Kamiazpiko frontoi, baina herriko frontoi, guztako katedrala edo izango zan, jokatzi, hor zentzun, gero nauzixagoa karreran beba eta egon zin, mendan Josebak einako artikulu 2001-eko adibidez, edo saketik errebotera eizan liburu ederra, zeo zelan gure herrixan pelotik eukiban presentzixi eta gure herrixan pelotik eukiban pixu, zeo zelan aitortu eta jasoteman liburu horrepe bai, nolaiteko beti eukiote presente eta azkani, zer da eta hortan zuertatu nire interesa tesize lantzeko eta hortan jarraitzen dut amaitxu arte. Kontu de, ez demalak hil zalantzaik, nire herrixan, gero herriko pelotaleko iburuzko zeuzelako azalpentso bat edo emoti eta zentzu hortan, gai honetarako hainbat kontutan zeuzelan gehitza sakondu edo inope bai, eta badaz igual gauzan bat edo igual, gero ez da baiatu edo bat emate igual txokakoakona, eukidogelako ez jakin edo ez dugu igual jakin benetan pelotaleku zein zan edo zelan zan gure herrixan, zelan aterri zaban hor, eta hoxe bizkaz aiatuko naz azaltzen, orduan hori bai. Gaurko hitzaldixe ez da pelotaleko edo frontoi barrixai buruz, edo zera izan gultxaken, hori ja argi gatzen da, eta batez beda pelotik herrixan zelan leku edo zein leku hartu daben azaltzeko gexen bat. Aurkezpena planteaten dutena da, egin joten edo dakaten iturri dokumental eta iturri batzuk dokumentutiz, beste batzuk agirisa dizaktak eta udabetxekuk edo dakauzen gitxisak diz, beste batzuk isaleik ez irudisak, arraskisak, kuadrupe bai eta tailan bat edo beste bai, azkanin gure atzeako behatzen duenin, zeo zelan aztarna edo nunun
espazioak eta gure kalik eta plazak nun jaso eta nun agertu dizen, gutzako gero ikertzen dauenin, erreferentzia modun eta datu modun, balixu izan nabe, eta zentzu hortan daneta jo berde informazio aldanik eta zabalen da osatuen eukitzeko. Orduan zentzu hortan ikusiko zueko, aldan egin bentsate joten da edo baliatzen dauz, da kauzen informazio baliabide edo bide guzti, bai? Eta, holan hasiko nintzaken, hau, mitxuera egun bat urteko pelota partidu baten ikuspegi xe dozue, gaur egun, ez dakit, azkeneko partidutan palakutan holan ondan, baina, antzea, gradak eta abar gehitxute, baina, ikuste zuen modun, gure herrixan sasoi baten, hor jokatzen egoazenak euken familia etxik edo pelotik gustatzen salako asko edo dan lakoa etxik, praktikamente herri guzti esan horrez. Partenate goten hau itzaldi hau etxeko, batez be, pilotaleku hortan 2001-etik irudikatute edo bintzat markatak gatu izin data horretatik abiatute, batez be, 1918, 1987, 1986 zela, beran zazoin iztera salik eta zaketik errotu erreboterako liburu teimen jente taldik eta ikusi ben data horrak izan zinela pilotaleku honen mentzat edo pelotalekun erreferentzia asko gertaerak izan zinak, ez? Bata da, azkenengoko zautzen dagoen pilotaleku hau altzazaneku, aurrek gure beste pilotaleku egin zaneku, eta beste horren aurreko pilotaleku egin zaneku. Dakauzen datu korretxetiz. Ez da esan, 1706 urte aurretik ondarrun pelotan jokatzen ezanik. Horri be, aurretik botateoz. Azkenengoko, gaur egun ze itxura dakarren, ikusten dugu modun, 1974 egindako udaletxiaz batera egindako gradakin, gaur egungo espazizuk hartzen den itxuri haude, hormigizko egitura baten gain eta harrixaz bateratute, bateratute da, amendaz bateratute eta gero hortik aurrera, gradak egin zin, hau egin zan zazoin, errazki askotan, zarretan da ikusi dan, gitxu gara era, amentxe ingurun egongo zan kiosku eraitxi eta bota egin zan, eta azpizko kiosku egin zan gerotxu hau ba, larota maikan egin zan egiz izan, baina gareik kendun gako zen teiatu eta bar, txartu balata, eta arrezkio, ez dau, urtitan ez dau aldaketa sakonik, edo barritze aldetik, ez? Batez be, sasoi baten polin daibili izan zen, baina gero argixak edo gitzu diz, eta gaur egungo egoeri azkenengoko esango dugu, 50 bat urtin ez da aldatu asko, ez? Orduan, danok esautzen duen espazio honek, zozelan, plazan, eta korretatik, ikusten dugu modun, guztizko presentzia nabarmena, ez? Haude, beste partido bat ongo utan egon dana, Mikol Goñi eta etorri zin sasoiku, eta, suertez egualdi derraz, bizton, erakuzaldiz. Ikusteko, batez be, zentzu honetan, gure pilotaleko eta karren ezaugarrizitako nabarmenetako bat izango da momentu honetan, zulo sokoratutako espazio bat ala, ez? Leko zauzelan eraikin honen kontra einako sokoratze nabarmena dugu, eta zertzu honetan, gero ikusiko monuentxe, grada honekin, bat ematek ja pentsata edo aurreikusitxe edo igual, pilotalekuk jaurdurako igual emotemen aukera peba ikusitxe, guztiz integrata gehatu zen, esan bidona da, pilotaleku 1908an hemen sartu beneako, argi da, korreti hortxu ganela. Orduan, nahiko, gero izto izan, ondarrun esan guratzu izan dan, eta zer esana eta ez izena korretako pelotaxa imotzan espazio hori, gure frontoin parte bihurtu zen, ariketa horreaz. Beste zein ekintza, herrikirolan ikastolako unien edo izan zen jardunaldixe edo bestelan antzerkiz egin zaneku, ikusten dugu morun espazio partinin, azkanin espazio eskenatoki bat eta gradakin, dana alda egin, azkanin jenti
lehenengoko argazkixia bizkat ariketik gogoratzen maro be, azkanin, ingurun, pelota ikusteko be, antzea funtzionatzen da ben espazitxu zentzu hortan, ez? Eta hori hasiko naz, planteate hoten gaurko aurkezpenaz. Zarrera hauen je, batez be planteatzen not atzetik aurrea, bizka pelota mebiltzen da modun, atzetik aurrea biltzen gaz, atzea irutze jolasten dugu, atzea behatu baik edo behixak elepun, eta zentzu hortan, bebai, bizka ezker eskuma edo golan ibiliko naz. Batez be zentzu hortan, ezin ekelako pentsa ondaruko pilotaleku, ondarotarron inventu danik, ez da gitxari pez, eta zentzu hortan gure inguruko herrixai eta ingurukoa mogatuko naz, mutriku, markina eta lekitxo, eta horretan egon zin aldaketakin batea, eta horretan egin zin moldaketakin batea, izan zin geure herriko pelotaleku jasaman moldaketak. Azkenein, pelotan morun, bestik zehitzen daben ikusi izaz, ikasten da eta aurratzen da. Eta hemen be, ondarrotarrak beste leku batzutan zertzuk gauzai guetxen egozen arabera, segurazki ikusi ben soluzionerik onenak zein zuzin eta herrirako ekarri zitu ezen. Honetik beste urte batzaku, ja praktikamente ondala 100 urteko irudisa diz, eta ez da asko aldatu. Ez da asko aldatu, ze dantzak etxen diz bertan, han jenti da beroan kabuz jolazten, plaza iraixe zentzu hortan ja, ondiek hau izango da, ja, 74ko udaletxe hori inaurreko espaziutiz, behiko argazkixan be ez da gradaik, hau 1990 urte inguruko argazkixia da, ze hor da, zubixe, beran pasuko kobrateko kaseta da guzti. Zentzu hortan, aipatu girdou, espazio honek, plaza honek eukan dimensio izta, luzeran, dakarren 1 metroko luzeri dakar, amendi bandatik eta ezkerreko hormarte, eta gero beste espazio honeaz oin batein je, praktikamente herrixure eta porture zabaltzen dana. Zentzu hortan, gaur egun ja galdu duzen aipatu honek, importanti diz, kantile edo molla zarrak egin zinak, horrek. Hemen 50 bat urte lehenago ainako diz. Eta, hauxera, 74ko esautzen dagoen gaur eguneko aurreko gogoeri. 1990 Ragonu izeneko marrazkile frantzes famau bat ibilizan hemen ingurun, eta hauxe marraztuan. Marraztuan, 1990 zelan eguan. HB marraztuan ikusiko molungero mutrikun, egon zame bai, eta pilotaleku gitxuran ez, nahiko espazizioa txik edanako etxin, nahiko, bere asko erakartzen ze bastante dakar, serie bat dakar honi buruz. Handa, epa barkatu. Pelota eta guzti marrazten nau, aurra hori nago den. Zehatxik egin zan 1908an frontoi barrixe, diskusinek eukizu zen bastante, eta esazio bertan aurretik egon pilotalekuk, 1906 edo zan pilotalekuk, eukazen ja arazo batzuk, natxe 20 urte euki edo 20 bat urte pasau euki, eta diskutiten egoazen, pilotaleku barrixe nune egin edo danlaku. Hor egon zin urtebi, eta 1908ko abuztuaren 12an, Santa Clara honin inauguratak gure frontoi, esan berde bai urte eskaza izan zanela, latz izan zanela, ze hilebete lehenagoa enbata egon zan, galerni egon zan, eta 28 ondarrutar hil zin. Zazei hortan ordu nahi zan inaugurazioei, bat-ematen bentzako lehok ez, jaixein, esan jaixein, egin zan, ontxe, Valentziko Daniaz egin da modun, ekitaldi bat egin zan, etorri zin jaialdi bat moduko egin zan, pelota partidu bat egon zan ezagunak ekarritxe, eguazen honenak txikitu doi, eta beste batzuk ekarri zin, eta benefizientziako, kaltetu eta diru moteko inaugurazio izan zan, abuztuan 12an izan da.
Baina ordurako aurretik, urte bilenagoa egon zin, erabaki pelotaleku barrixe itxi, eta hori nun egin bizan diskutiuten edo eztabaidan. Batez be izan zen, esalako ikusten alako horma altu geukan espazio bat, alako paeta altu geukan eraikin bat, nun sartu. Batez be, ordurako arazo bat sortute alako, ez da? Batza, guten magaz. Arazo guan sortute hemen egozen etxikin, ze ordurako bide barrixen joan. Eta paeta altuk birzin leku hartan, ez? Eukaz, fronteike paetak oso 10 metroko alturako paetak eukazen, eta horrek etxiai badibidez, akta batzutan bada, alkati eta alkati izandakun hartin ez da baidi, bai, zuko nahizu frontei bota, eta lanik esatetza, zeure etxik bizteik ez dakarrelako. Hori aktan da jasota, ramiolak esatetza zela hietai. Eta zaileta zan behiko kantxopiko etxitan etxe bizan batzun jau izan ala itxuran ez. Eta beste kontu bazan, justo, 2000 urte horretan, aziretan, eguazen laia ondarruti lekatxoako bidi etxeko. Eta pilota lekuka eukan ikusiko moren eukan espazio hartzen man traza itxik, leku esan egokixe ero moztuen bizan zehozela. Orduan, hori ez da ipatzen, baina holanda, bai. Orduan, 1908an erabaki ben, udaleko orduan eguan, Pedro Gimon, arkitektu eguanak, aholkatute, antxe zulun zartzi, espazio zuluzalako, eta zozelako korretazpiko eguazen edeltzen ezin kartzela eta mazmorrak eguazenak aretxek haxe espazio kondena eta paeta enge antxe zartzi planteateman. Arkitektu planteatemanak Gimon gaztizan, eta fede asko ez, beraz, eta Azebalixeneko, Alfredo Azebalixeneko arkitekto Bilboko ezagunagoa edo ezagunagoa edo behintzate, ez esaten gako modun, esan hain alkatin aldeku, ustez, eta are hitzen galderi edo konsulti, eta areke bai izaman. Areke izaman herriko arkitektu orduan eguan Pedro Gimonek aipatzen man soluzioi, zanela oso irigintza aldetik eta oso ondo kokatute, eta paisajistikuki bai izaten man oso planteamento zuzena zanela. Eta alako hortan, arei jamon egin 1908an ere ikizan, hori frontoi gaur egun esautzen duen lekun, bai? Baina, hortako egon zingora berak, da ez da esan bir, eta ipatu bailaga, gaur egungo pilotalekun arrixak, gaur egungo pilotalekuko hormak, lehengo pilotalekun harri hormak erreabilitxe egin zanela parte handi baten. Hori be, zozelan, iztoixi biribiltzeko, iztoixi lotzeko, jarraitzen du lehengo pilotalekun arrixak erabiltzen. Hori aipatzen dut, beste kontuko batzuk atxi be bai, eredugarri xan zarako zentzu hortan. Diskusini eukibelako bai, eta aktataz lehenko pilotaleku zelan eguazen botaten, arrixak eguazelako apurtzen, botaten eguazen eri haitxik, eta ez birzan molen, ez? Hori ondala 100 urte. Gutzako igual izango zana modernu edo gaur egunoko oso reziklatin eta historiziaz, Paetorren iztoixi bai, aipatzeko, aipatu inbirde, zeuan gertaten, sasoi hartan, eta sasoi hartan eguan gertaten, pelota joku eguanela asko bizitzen, asko luzatzen, eta asko arriskutzu bihurtzen be bai. Ondarrun aktetan behatute, pelotan jokatzen, 1908 eta bizkalentxoa badaz hilako bi, gazte bat eta gizonezko bat. Hilak udaz peloti jota, garbitute. Orduan, epatu zen faktori diz, igual, pelotaleku leku aldatzeko. Eta orduan, konture, sasoi hartan, garapen hauan lehen aipatze duten 1888an, ja zestaz ibizen, goiko zestiaz, goiko zestiaz ibizen, behiku beranduak gure ja, handik egon atorrigaz, hau gitxura era mende hasieran egin zan,
atxiki dakarrena edo peloti eusten dabena, peloti jaso edo gordeten dabena. Gero jaialai dabarren hain zabala izan dela, ondan Winter Serieseko historia hortan. Baina, honek, honek izan honek, esku apurtu, Ameriketan oso famausan bera, baina Ameriketako bueltan, ez dakit Argentina edo Venezuelan zan, esku apurtu iman. Berak, eskutura apurtu ban, eta ez iman, ibiltzezin zesta, xistera txikixe eta guantiaz esan kapaz, lehen jokatzen amonu jokatzeko. Zer, karo, praktikamente esan, remonta etxen da peloti ez da hartzen, joko garbixe deitzen gako, remonta etxen zan, baina berak eskuturrezin ibilieran ez iman egin hori. Orduan eskulturan joku ez iman ezein, eta arauape, ez izenlez gaur egungo hain zietzak, ez? Ez arauak zinkitxura bera, adosten zinak. Hone berak iman azan beran eskurako, beran eskulturran joku faltabana, zesti bera luzatute, zesti bera luziagoa inge, orantxenik bideratu. Ze pasaten da, kontuatu zenela beste guztik honek, eskuaz etxen ez bana, zestik etxen maman geixagoa, bestin beste, eurak horrea zestiaz askoz geixazile. Orduan, pilotaleku, azten da motz gehatzen, horretxik praktikamente 2009 urtin, guk lehen esan dauen sasoi hartan, peloti dabile morun ja, fronteik ekudur da baltura guzti, eta ingurun da zen guztik arrisku totala da garra, pelotik jogatzen da nien, ingurun ezilik ibili inor. Orduan, horretiz zeurena faktorik eraimena lehen ikusi duen 2008ko aldaketa nagusi hori, batez be. Eta horrez batera, ordurako be, bizkat hormak eta be kaltetute guazela, orduan, bide batez, batak zak amendik, beran biztak, bestik arriskuk eta bestik danalaku, atzanin pilotaleku aldatu ben leku horta, bai? Epa, arrastisa balta. Berritxuko frontoi, ez diz horrek urteik, baina, 1923ko aldaketi den, hemen arrastisa balta azta. Eta ez pasaran. Ez bakarrik aipatzeko berritxuku, guriaz batera, ondarrugute gero berritxuku aldatu ime. Berritxukuk 1923 arte aurrez aurre eukan eta Elixatik aldapa bera, grada batzuk eta frontoi, pilotaleku, bezaldin eguan onkioskuran tokizan eguan udaletxiaz, etxeman zozelan pilotaleku, bai? Eta gero, plazi zabaltzi edo udaletxi botati edo danaku edo ziurrago etxeko pelotaleku eguelti motzen. Hor bada, igual faktore bat, ez da ipatzen inun, pelotan ibilida, zuna igual pentsaleike, euski kontra pelotan jolazi, pelotaleku gitxiraz gaur egun. Pelotan, eguardi pare atzaldea euskixak arpeiz jotetzune. Hori leku gitxitan da, ze hori peixkat, bai peligrosu eta atzanen inkomodu eta ez da egokixego batzeko. Orduan, berritxuko frontoi egoaldea egoan behire, gaur eguneko fronteiruz behire egoan, eta buelti motzen, 1923an, justo gerra horretik. Beste pilotaleku bat referentzia morun sasoi, gurin sasoiku edo, 1988an jako bat hau, eta hode auzo baten da inge hor Zumaxan, hodi eta bizka goragoa, eta batez bekarte dut, sasoi baten 1900 da eta gitxian, otamarri inguru me bai, ez da limen, baina jatorriz, ikuste zuen morun, ixo ondarrugun bikixera. Hau, kontu neukitzeko, Zumaxan, kostako herri baten, baino hiru herri arutzago kostan, pilotaleku bat oso antzeraku, oso ikuste zuen morun, kalik eta danak antzera, eta gaur egun, egin izen aldaketa guztin ondo izoz, holan gature, bizkat mutilata da, frontai eukira be bizkat honen konture, herrixan jente batek eukida honen konture, hau, eta batez be, moztut zen kuadro guztik eta bar, nahiko ez da bai eukiben, baina atzanin, bintzate, pilotaleku bere hortan mantendu zen. 2008an tana botateko asmoetan egon zin, eta lortu ben, bintzat, esker paret zati bat eta aurreko frontize mantentzi, umi parabe edo bintzat pelotik eukitzeko jolaztu eta zautzeko aukeri.
Sasoi hortan, guk 1908an pilotaleku aldatu bagen lekuz be, aurretik lekitxarrak aldatu ben pilotaleku lekuz. 1902an, gaur egun zautzen duen, Santi Brobar pilotaleku, estalitxaku, hau ja askoz berandu era estalitxela, 20. markadan uste dela enjako gainako estalkixe eta inguruko polieportibu. Baina 1902an postal edo arrazkik itxitako baten garbi ikusten da, bertan junte deskribatzetik ikusten dio hondiek arrisko horma zeintu dizen, eta lekuz aldatu ben. Gaur egungo talako gorabako leku horta, hortu batzuk eta erosi ben, eta aldatu ben pilotaleku horraxe. Ze lehen pilotaleku herriko udaletxeen ondo-ondun antxe eskia eta zenda plazan bertan eguan, eta akta kopixatako gomotena, lekitxoko akti bardinera. Arazu da hango Uribarren kasu, Uribarren familiakuk etxe bat agarra antxe aurrein, Gamarrako plazien aurrein, eta pelotaleku lehen esan esango alaku, baina azkanengoko, ja, 1900ko ja mende hasieran 10 metroko pareta euken etxe aurri. Orduan, arepe, itxuranez, egin ben pilotalekun nelekuz aldatzin bastante injar. Ez ben esaten eurai molestatetzelako, esaten ben arrisku handiz esalako inguruko gentintzako. Bai, guazen gertaerak, baina hor ikusten dago, besteko inzidentzia bat, ez? Lekatxon eta ondarrun, bardin zuertaten da aldaketi, isi urte bardinetan, eta esan, ordurako lekitxarrak lekuz aldatu benela, baina, azertuz, edo ez azertuz, nik ustez ez, ritxik kanpoa erumen pilotaleku. Markinan, aipatu birdoena da, gaur egun ezautzen duen eta uni edo deitzen gakon unibertsiala pelotako frontoi hau, 1928an estalitxak gude, baina zer lehentxua lekuz aldatutako dela, bai, ikusiko guntxe. Markinako pilotalekuk, berak ikustu oso modun, hainbat urtetako behintzat datuk dadaz, eta zeo zeldan nagokupe bai, 2007 urte hasiratik bai, pelotan nun markina jokatzen ala, ez dakixe argi, nun jokatzen zan. Segurena edo Carmeneko elixiran antxe ingurun, edo arkupi edo deitzen dan torreko antxe ingurun edo, eteuan edo, ez dakixe argi. Segurena, bebaide, ikusiko pilotalekuk orduan zazoin ezin hain gauza eraikixak, ezin hain hormaz konformatakuk, eta, igual, aztarnak eta latik atxago da. 1928an eraikitxako estalkixe da hau, ikustu oso modun, lehen aurretikoan arrisko zehonek horma bisak, eta atzeku erreboteku arriskutiz, eta gainero gainontzien izan, zozelan, estalki bat, eta, gaur egun tapata zen amengo argiztapen eukan, zezin transparentik, eta izan estali. Lekuz aldatu zen 1883an. Eta inguruko besti, mutrikuku, bai? Mutrikuku be, 1980 estali eta inaugurazan, garekotxea etorri zan inaugurazio ire, horan aipatzen da behurak, mutrikukuk, eta gaur egun mirua hitz deitzen dana, berez izatez, izena, zarra naiz, igual planteatzen batzuk moti, ze bastante zarrara, eta igual gure ingurutan eta Euskal Herrian zarrenetaiko bat izaleike. Barkatu. Konture, pelotaleku 1928an ondarruku lekuz aldatute guan sasoi hortan, ondiek hau zarra bertan mantentzen da, barritxu itxen dabe, gauza batzu barritzen dabe, eta batez beharreboteko hormi mantentzen da ondioik, eta ikusteko zuen, hirupareteko frontoire hau, pelotaleku de, erreboteko hormi, zarra, hoxe barritzen da 28an, 19an etxin da beste konponketa batzuk, jatorriz einako pilotaleku, eukan erdixen besteko alturi, justo kalin altura arteko zan 6 metro tardiku, pelotaleku zan jatorriz einaku,
eta hor ate bat ikusten da, ez dakit hau zer dan, bate jaingo da, baina ate bat hor. Eta ikusten zuen morun, oso berritxukun antzea, berritxume lixi hamen baleo, olantxenik etorritxeke eta gradak olantxenik bazen, buelti mozen arte, oso moten dago errepikatzen dizen modelut izela, nun albun zer ikusi Europe antzerak ukenen edo alderantziz, berritxuarrak igual. Eta orduan konture, hemen urte hauetan, hemen aipatzea duten urte gexenetan, etxen izena diz, konponketak ero frontizan eta alboko paretan altzatzi. Besteik ez da etxen, urte maten eukitzen da barazo bat, itxuran ez, karkaba bat hemen, azpitxik, eta gero zubiako atin patxan hori, itxurrixean parin, askotan eukitzen da arazu, eta itxuran ez, amendik ametzaneko paretik eta goiko hortik udaletxeko atzetik, udaletxeko atzetik amen beruz txuan ez ure edo karkaba matain je, eta hortik hori garbitzeko edo hori mantentzeko etean. Ondarruko aurrekarixe eta 1908 aurreko egoereta junde, dakauzen dokumentu behintzat aztertute eta lehen aipatu duten Pedro Gimonek egindako proposamenak bi izitxun, bi proposamen eiman Ondarruko kokatzen zaz, ez da? Guen goneko inakek itxua ere amentxe, kofraizarringaz, kofraizarra, zubizarra, kantxopi, kofraizarra berak inako ere ekinera, 1921 Pedro Gimonek. Eta planteat eman, zehozelako zenbat azileiken, orduan esan ikusten portun aukeri, gero inzan amengo kantila aprobetxa irai eta ustute inzan egidazuk egiman portu, baina batez beda ikusteko ze egoeratan eguan, eta hemen ikusten dugu modun, alderantziz daiatzitxe, baina pilotaleku ordurako pilotaleku holan idazten dau, eta pilotaleku holan ikusten da, bai? Orduan, bi zentzutan da, justo plano interesanti ez, aldaketa hori, aldaketi berak ja 1900 da gero sortzen ereki izan 1905 ja ikusten dau. Hemen, ez da ikuste zuen garbi, baina gaurrengo frontizetik eta kantxope errebueltako esango dugu kukuako fatxada arte planteateman frontoi, azpitxik biri, zubixe modu nein je, kuadroik ez galtzeko, zehatxik, honek hemen aurretik egon zan pilotaleko gukan luzeri mantentzeko, beran amaike kuadro eta erdi, amairu kuadro, kriston pilotaleku ez. Egiz esan, plantamentu nik uste beran zazoin aurkeztu banin eta plantea banin, bate baino gexauak, hola gaxe behixak ipinikotzen, azaten ze planteatezo hemen, ez? Baina pentsai urtagoena da, 1900 urtin eta aurretik, zenbat gauza, zenbat hormigoia, zenbat eguazen aurreatzen, zenbat eguazen, praktikamente Eiffel eta Abar, ingenieruk eta aurreko mendien einako aurreapen guztikin, eraikileken edo pentsat ikusten zan, kantxopeko kantil guztik, eta hau portu guzti, eta hau dana aurre ikusteko gaizinantzako, hori frontoi holan eitxi, esan izango gauza komplikau. Asumiteko, igual bat ematen zako izango zan gatxe, baina ez eitxeko. Da pentsa, ze suposatuko ban, gaur egun, kukuako horparin, pilotaleku pasante, eta azpitxik kotxik edo kamiek, edo errepide guzti biliko gainak ez. Hori planteaban, edo bentsat hori ukan marraztute, lehenko pilotaleku luzekune trukin edo ordez, natxe, azkanein ikusi da morun, edo ontsi ikusiko morun, honetan gehatu zen. Hemen ja epintzen da pilotaleku, eta pilotaleku bidin gainetik, igual diputazioeku ez benen onartuko, pentsatu dute diputazioeku izango ziren seguren ezbenak onartu, eta pilotaleku gehatu zen gaur egun da garen luzeran. Gero natxe, hiru kuadro edo jandotza, gaur eguneko udaletxik ez. Haure, lehenko ensantxe edo zabaltze barrixe eta hemen kasun ja behintzat darsena bat
sartzen dau, eta hori izango da gero, gero gaur egun dakauen portun oinarri edo hori ez, zabale. Beste gauza batzu planteaten zin, ordurako Elixopetik eta Kantxopea eskiera batzu planteat eman, beste zoze bai. Sasoi hortako edo lentsuagoko eta igual da zen argazki txitako bat izango da, hor ikusten da zelako zan, pilotaleku sasoi hortan. Lehen ikusitu duen 1908an gaur egun eraikitzea denan aurreku. Bota aurreteku izango da justu argazki hau. Eta ikusten zuen morun, nabarmena da, honen etxintzako, honepaetak zelako, ze suposatzen da ben, hori etxi eta ondioik hemen eraikitzeko azenak falta izenak, farmaixak gute Kantxopeko beste guztik, eta gero hemen falta dena, hemen kantil barrixe engera, gaur egungo BV-ako eta kantoiko eraikinein baita hemen txizango litzake. Eta, argi da, zelako presentzi xiukan, pilotaleko horrek hormak altzaten gunzin, eta horretxeta jazen. Hobeto ikusten da, gure herritxarrak beriztaine Felize Ginako kuadro hontan, arrazki hori oinarri hartute berak Ginako kuadru, hau kofraixan da, eta ikusgai da, baina nik anaten eban arrazkixe, eta hobeto txua ikusten da, batez be, hemen zulo batzu ikusten izenak igual ez da ondo marraztu, baina hortxera beste kontu bat, eta da gure pilotaleku plazia handitzeko egin zanela, eta aurreko pilotaleku gukioan arazuk ez errepikatzeko egin zanela izan zen 4 metro edo lehengu baino goragoa da ere ekitxe. Haude, gaur egun esatzen dauen, Udaltzaingotik hasi, eta lehen Arriola eta izan zen horre lokal guztik, eta basauzelan plazia izan zabaldu, eta plaza hori izan basauzelako orduan euran hartine berbaitzen zen iztegi izan kobatxaz edo, zozelako bobeda batzukin, eraikitxe horren gainin plazi inaku ez. Horako adibidik edo horako gauzak bera korreti dou, edo geta esan edo beste leko askotan ikusiko zue, arkukin bobedan gainin enjako leku irabitxako espazizuk. Horre dana, datoz batez be Gasteizen, ez da egition zazen, Matxete plazan, Arkiun atzi, plaza nagusixe, eta atzin dan erdi bitxarteko espazizun dana hortan, hor beleko faltiguan, eta batez be alde zarrea sartzeko la kuesta deitzezena, San Bizenteko elixi pasateko eta aldapi nahiku iseko, hor beho ise izan. Egin zan, arko handixakin, eta azpixan da, orduan, ondarruko pilotalekuk beranzazoin egin txan zana, hoxe. Korretatik banan dute, frontize logika batakar, eta igual ez da ipatu inoiz, baina pilotan zelan jolastuko ben korretin kontra, ez? Korretin kontra koxan gentio maleke pelota botate mazu, goikuk jokosuz, ez? Batematek orduan pelotaleku kanpo atazan be bai. Hori beste aspektu bastante garrantzitsu bat, eta hortxetxik eta hori izan zen, Kantxopin, kanpoa. Lehengo zazoi hortan batea lekatxon be plazi, erreboteko plazi izango zen hau eta plaza guzti, gure herriko plazi be zazoi hortan lekitxokun antzeaku, hau da Paseo Alameda moruko erekitxako plazatiz, ikuste osoan ondarran undan hemen, gaur egun eskiarataz da molite portu eta dana da, portuen baita. Eta pilotaleku ikuste zuen, lehenko plantin erdirarte da, eta hemengo eraikinak, berabakut izenak, edo atzekuk, hemen pentsa, Uribarren familixiala, oso aberatzak, atzindaz beste abara eta beste familia batzuko jauik, eta danak aurrindakarrenak kriston paredoi. Paetan, jolazten den espazizun atzi. Orduan, haure desagertu edo desagertu gara zibena, eta erumena gitxurera onaxe atzea horra xogora. Epa.
Lehen udan plano hontan ikusten da, zelako zen pilotaleku hori. Hemen da oin aipatu goten hori, eta zelan, pilotaleku dan praktikamente ikustezu ez da, urdin jute da, zeu zehatxik, itxoso mari olatuk erodan lakuk erainpin delako, eta praktikamente plazi handitzeko, egin dana da, hemen kasun, egin zan plazi, zeus lako kantillakin bete, eta plazi, behiko kota hortan hain. Atzea botakot ikusteko. Behiko kota hortan, olako kota baten. Hau da ez, gaur egun esatzen duen ondarko plaza musik eta garen alturan, baizik eta gitxura izango zen, erdi parin, monolituk eta horrek eraikinak eta garen hortxe parin edo. Eta hortxatxi da, kota aldetipe bai urdinez eta itxosupe praktikamente bertak pare arte joteman. Hau da, segurena aurreko pilotaleku geukan arazu, eta hortxatxik hemen altza. Ze honek pilotaleku geukuan, behiak jatin, ondarrak jan, olatuk ez da izerrein, eta olako xeke jauken. Hemen ez da bere izten, ez aurreko pareta, ez atzeko pareta, paret bisatiz luzera hontan, ikustezu ez lako luzidan, gitxura era, ez da planu oso zehatza, baina gitxura era gaur eguneko erakusketa aretura arte edo izango zen, luzeran, eta segurena zen atze aurre, aurrez aurre, barkatu, aurrez aurre jolaste zen pelota joku edo pelota moldiako, preparatako edo pentsatako pelotaleku. Honek zeuren hemen pareta eskatzen duen, sasoi hortan aktetan ikusten da, alboko pareta altzat izkatzen da ez, erreboteko paretak 3 metro eta erdik biltzezin, 2 metro eta erdi, 2 metro eta erdi, segun sakeku zein zen, eta gero junzin erramintxi altzala eta bar, paretak altzaten, baina eskatzen zen alboko pareta altzati, arribuan zehaitxik, ez, peloti, gureta juten badakoen, akabo peloti, narrozko peloti, gureta behin bukunde, akabo fin. Hortik etorriko zen pareta eukitxin neseziadi, kasuk badaz, ez, olakuk esker edo eskumako paeta, altzata garrenak, ez joku haitxik baizik eta zaintzeko, ez. Hau ja, bebai, sasoi hortan, plano konfusure, zeberez, planu da 62, baina erabiltzen da 87an. Hau da, 62 xan proiektu egin zen, iaz mateten. Eta 62txik eta 87 bitxarteko 20 urte hortan, eta kontu neukitxek, karlista da, bigarren karlista dako urti, eta aurreko, praktikamente bertan urte lehen hau, beste karlista da gerra bat eukitxe, bi gerra eukitxe, eta bar, balan dabe, ikusten da, zelan kantilein, eta herrixe zabaltzeko, moila barrixak planteaten da ben. Hemen planteaten da, kantxopetik, moila barrixe itxi, eta gero etxik eraikitzi. Alamedako hortan lehengoku, urrengoku Kafemarin eta Aztegitea zen eraikine, eta bar. Hemen ikusten da pilotaleku ja, hau itzen daneako, hor detaile bata, importanti, eta da, errepide itzen daneako ja, pelotaleku garazo batak area. Moztu inbirde, ze ez da zahartzen. Bidi jasine pasa hortik. Etxik etxeko, kantile etxeko eta danea etxeko, pilotaleku sasoi honetan, 87an hartzen dizenin akta hoitzen danin, ondaroko udala honekin lurrakin jabetzen danin, ja bidik, bazeo zelan janda eguan, ez? 87an. Orduan, pilotaleku, lehen ikusi dagoen pilotaleku zozelan moztute da, eta kontu dator amendik, ez? 1875 eta hau marrazkixe hortxatxik etxen da, lortzen da, sasoi baten oso ikusgarri izango zen hauxe, ez? Haude, zubixan azpitxik pasati. Ze lehenagoa honek ezin egongo ze honen moiak
1986ko frontoi eta eraikiban arkitektuk, honetxe moiak 1975 diseinea edo proiekta zituen eta ja gauzatu zen. 1980 ikusten baduzue eta lekuz aldatute eta praktikamente Zubizarra moztu egin zen, eta eskiladak egin gako zen, ze Zubizarra alaiko pare arte dozan, rampak zin, alde bisita, eskilara baik. Orduan rampi, fijaten bazaze, aiaten da justo alaiko pare arte. Eta rampa hori eta hori kehen dute, molli zabaltzen da, eta azten da kantxoperutz errixe zabaltzen, eta azten da, zela molla barrixakin, beste bide bat sortzen daude, beiko kaleko bidi, zelen kale nagusisek goitxik izango zen, Elixako paretik eta kalanditxizir, eta beiko bidi, ze bai pentsai urdo sasoi hontan, ja hasten diz automobilan eta iztoixak, kotxe gazmaten hasitxe daz, motorrezkuk, eta abar. Eta, birudixe etxen danak, erakusten dago batez be, zeo zelan, amen ditatorrela gure herrixan zabaltzi. Zabaltze hortan, eta kontu neuki dugu, herrixe zelan, jundan, sasoi baten zabaltzen kaminazpirutz, baina aurreko sasoitan lehen zabaldu zen hartarutz, eta porturuz. Eta amentxe azten da, zabalgunde horren astapena edo hasieri. Ikusten dozuen morun, handik aldin ez da ixe, astilleru eta hortik aldin ez da ixe, bideip ez da. Eta moia honek, badiz gero lehen aurretik usioen planun abia puntu. Moia honek emongo zelako, eta Sanjun txurrutik ekartzen den, herri barrure ekartzen da, argi da, moilako biharretako eta gauza guztixetako alondik bertan eguan, eta danetako ure bizarako, ure karri zan, eta zabaldu ben, Zubizarretik arutz beko moilako bidi, ez? Egon eguan zoz, baina ez itxuran ez, ganolazku, baina sasoi honetan haitzen da kantillo horreaz zabaldu. Lehengo planun, jatorrizko planu, juego de pelota epintzen dena hor. Eta plano honen bereiztasune da, lehengu amentea kopiata, baina hon hemen 1882 lehen ikusten arrazkizan irudixen baino 12 urte lehenago, indako plano hontan, planteaten dana da, herrixe babesti, ze itxuran ez, imaginatzen duen modun, pilotaleku kokexak egintzun de, itxuran ez, olatuk eta ure, marrastute hor da, ez da, urdine, barrura arte da arte zan, ez? Enbata erodan lako eguanin, argi eguan hemen, natxe arrokan ingurun barra bat egon, ondar barra bat egon, ez egon moduik ero, hemen ikaldin, itxoso kontran, negun eta sasoin, eutxeko. Moia barrixan proiektu izan, gitxuera, hau da, gaurreneko alfa eta txingitu edo ongoran parin edo planteatezan lehenko molli, zazoinotan. Eta benetan moiak diz, albietuenak gero, moiak izango diz, babesak izango diz, gero albietuko denak gure herrixan, zelako zabaltzi eta lehen ikusioen kantxopeko gero etorri zan garapen guzti etorte. Aurretik zerreguan, ostelan eguan egoeri, 5 urte lehenagoa edo publikataku, baina zenbait urte lehenagoa, hamarkada bat edo urte lehenagoa, ingeniero batzuk eta Francisco Coelho ingeniero eta beste Victor Munibe, Munibe, Florida edo Markinen Grupuk eta Pascual Madoze, historiak hilik indako bilketa hortan, jaso ben zeintzu zin, provintzia, orduan provintzia deitzezin, estaduko egoerak, herrixanak eta Bizkaiko provintzia guzti. Pentsa, zelako plano itzela izango lan hau, Bizkai guztira marraztute eta ondarruko plano haure hauxe zati xau, bai? Hauxe kuadru ere, oain hemen goitzan ikusten dagoena, bai? Eta hortan garbi ikusten dana da, paseo, juego pelota. Hau de, 1857an gure pilotalekuk eta plazik
pilotaleku eta plazi izan berizten, pilotalekura ondarrezku zan, aipatu merdori, ez zeukan losaik, gero 30 bat urte geroago egiten losa batzuk, 10 metroko luzeran egin losak, ja errebote jokure pasazelako, bai, aurrez aurreko jokutik, erramintxiaz errebotea, paretea eta botia ze bueltatu. Sasoi hortan, gure pilotaleku izango zen gitxora era, ontxe likitxoko Abaroa plazi, haude, udaletxe aurreko plazi eta Markinako paseun arteko antzeako zehoze. Imagina bigaz, terraza bat moduko gauza bat, hemen da eskilera grada batzu modun edoin baita ondiaik, eta pilotaleku eta plazin, gainontzeko plazin hartin, zuaitzak arbolakin indako kespegune bat, bai? Orduan, beste itxura bat eukan, ez dakau irudirik, ez dakau nik entzat ez dut inuntopa arrazkirik eta ise, garai hartakoik. Da, pentsa berdo, 1857 urte tarte hortan, 20 urte lehenago eta 20 urte 15 urte geroagoa, gerrabion zenela karlista dan, eta, hemen, segurena dokumentazio asko galdu eta aldaketa asko zuertatuko zenela, bai. Hemen ikusten dugu, kantxopeik ez dela, ikusten mauzue, hemen behiko horre moia guztiek eta ise bezta, praktikamente zubizarra jaten da bezaldera, planu nahiko orokorra da, baina informazioi irakurte ezkio bastante informazio moteozku. Beste kontu bat, 57an marrazten dabe, eta 53an pilotaleku, 1986ko pilotaleku iman arkitektuk, eta lehen zentzat duen moiak imanak, udaletxe barrixe eman 1953an. 57ko planun ez da marraztute, gaur egungo kontzeju edo deitzen duen etxe hori, eta udaletxi falta da marrazteko. Orduan, konture, bai aipatzeko, zehozen desfasi. Ez dela fotografisa bat, plano honek ez diz atzo jaso datuk eta gaur publika, olako plano bat eitxik erungo zen hamarkada bat edo, gitxura bera, eta orduan, kontu neko irdauz desfasean, orduan, 1857an argitaratzen da nahi hau, segurena 10 urte edo kexabako aurretik eguan egoera eta jasoten. Orduan aldaketak horreatxik, askoz bezanguratzu hau. Sasoi hortako irudixi hau izango litzake. Bizka berandu hau gaur dana, 1858ko. Ez ikusten da. Hemen Zubizarra iratxe da zehozelan, baina ez da ise. Eta horra gertzen da hormi, altzata dira. 3 mailatan edo ikusten da, ez da oso garbi ikusten da handixi, baina Sasoi hartako, lehen zan duten plaza udaletxi eta plazi arbolakin, antzeako eredu, pilotaleku hemen da, hau pilotaleku, elixi, eta hori. Eta aurrin dakarrena da, honetxek arbola guztik. Horratzen ez da ikusten da garbi, baina horma handi bat ikusten da, pilotaleku hori. Honetiz dakarren beste datu bat, diztaila batzuk sarrak, aten batzuknak edo kutxan baten adiz, baten bate beran herriko, matxeban itxuran ez plazi eta herrixe, eta gexen gustaten galkon gauzak izango zi segurena, pelota partiduk eta zezenak. Lekitxoko, sasoi ikusitxe ze zaguarriak arren da zer da zen, gitxura bera, eta hemen ikusten dabe bai, etxin aurrin, zelako alturi ukan, hormik ez, ikuste oso. Hau arazo honentzako, honepe arroztegi diz, hau familia oso potenti izan zen, Uribarren, honedanak, euken horma bat aurrin ez. Markinan, ezazoi hortan, eta plano bardinetik, zeri bardinin dato ze ondarru lekaitxota Markina, pilotaleku, Karmeneko elixin parin, oina mentxe gehatzen da hormatxu bat, eta gaur eguneko kanpoko pelotaleku ibiltzen dana ez talixi dana, honetzen pilotalekun parte bat agitxura ere erdixe. Hone pilotaleku dukazen justo 54 metro.
Hemen behan ikusten dagoena, eta ikusten oso moren beste ezaugarri kurioso bat. Ez ikusten zu, ez? Zer diferenti ikusten dago. Eta eskuman. Baina eske, sasoi honetan 1848an, arauak, edo pelotako arauak, ez eguazen. Arau bat ez eguan gitxura bera, pilotaleku bakotxeko arau batzuk. Eta zeurena, Bizkailenean arte behintzat, beste batzuk egin daben ikerketan arabera, partidu aurretik arauk esaten zeintzu zin pilotalekukuk eta adostu itxezin. Pilotaleku bakotxin, pilotaleku bertako arauakin jokatzen zen. Eta hori adostu itxezin partidu aurretik. Ez pasako zen ados, ez zenun jokatzen, baina gero ez balixo esati ez da izer, hemen ez da izer etxen dago, ero besti faltara. Ero eskumako paetaz jokatu birdot, bai, eskumako paetaz jokatu bizu. Konture hor zeurena, hemen hortuk eta beste jabe etxe batzuk eta bebadaz, eta, ikuste oso moru netxe apenjute hon, zeurena paeloti kanpoa eskuteko edo zaintzeko edo izango zen. Hemen horma parte baten mendixe behanda da, eta gitxura era honen hormin, hemen dan erroboteko zatixeen astarni gehatzen da gaur egun, iturrixe bere hortan da, iturri hori 1800 berrogota laukude, eta, pilotaleku ikuste oso modun, leku aldatu ben. Hau ez da lehenen esandaku modun, ez da aurretik egoan pilotaleku. Aurretik egoan pilotaleku, gitxura era, irrui bat urte lehenagoa edo, pentsaten da, edo amentxe, ez da izai bintzen den hor, amentxe ingurun edo jokatzen etezan, paseo hau, gaurengo praue, deitzen dutzen hau, ein aurretik, edo amentxe jokatzen etezan, arkupeko eraikine eta amentxe jokatzen etezan, edo bestelanik, Carmeneko 7, esaten da, 7 aktetan ipintzen dago, en el 7 de fuera de la cerca. Zerka zan ez zeozelako murai modoko bat eukan, Markinako udalerriak, eta hemen izalek el 7 fuera de la cerca. Iazkera hemen on zazpikuko lan egitzen duena, zazpi urlen eta behitzen zen. Carmeneko elixik horreko nabisak hitzut aukez. Ez dakit, izaleken. Pelotan erainbako aldaketa horre guzti, paetak altzatin errudunak edo honetxeek izan zin, baten, gertaera hau, Charles Marie de la Condamine, ez dakit, kuriosu dau pertsonaji, oin gaina eta torren azte bukera ontan loteixi dauela, tipo hau, matematiku zan, azkarra eta forra izan, frantziko loteixiaz forra izan. Paris justo, amazortzigarren mende erdieran arruinatagoan, eta honek asmaban zelan bonuk rekuperateko emondako interesak ezimalako paestaduk loteixi asmaben, eta berak eta beste batek, beste artista batek, kontatu zin bonuk palixu saltzen zinak eskun euken preixun erositxe, oain beste boleto suposatzen manla, baina gero loteixi tokaten gako nahi, zelan bonuk eukan palixu motetzen, holan rekuperaben inbertsio guzti eta kontatu zin zenbat eta goxa erosi, ziurra bazanela pakotzena, eta ja horreaz ja ordeinutako pa etxemenela. Izan zen ministru ekonomizaku bastante makala frantziku, eta honek eta beste arozeret izeneko batek, ez izena igual ezaunen izango da, Voltaire ezaune. Voltairek giro guzti gatatzen, eta gero honek iman izan zen mundu nibilizan viajaten, matematiku zen, eta juntzan Ekuadorea, juntzan Ameriketa bai, meridian neurtu eta markatea ez. Eta honek etopaban kautxu, deitzen dana, hauxe arboli, eta nik arriban pelotak etxen zin, eta bertan joku inutxe zin, eta kautxuk arriban. Kautxua ze ibilizin, eta beste aipatuan ordurako, zeo zelan, baukanela zentzuk ezaugarri eukan, pentsai urtau, garai hartan, industria aurreko garaixan ebizela, kimikuk eta orduan tope ebizen, eta zeintzuk ezaugarri eukan eta zera bileretako apuntaban, ezaugarrik atxik. Baina arazukan kautxuk eta zan, esan produktu naturaletxan da, esan egonkorra. Neguneko hortu eta apurtu txen zan, da udan urtu, eta gero uraz da usteldu.
Honeik, haube kimiku eta ingenieru, ibili izan kautxua zeo zein naixan, ze beste ezaugarri batzuk zelan topa, aurretik Macintosh eskozesak zeo zen lortu ban hobetzi, eta honek zeo zetan ebilela, suertaz, 1889an ja desesperata edo, holan kontaen da, praktamente beran esperimentazioeko leko guzti harrike botaban, eta zu hartu edo zuta jungako hornilure gauza batzuk, eta han gero jaso banin kontuatu zen azufri, kautxut, polvo de hori, berune, zurixe, nastatako produktu batek mantentzen la produktuk, neukan ezaugarriak, hau de elastikusan, boti eta dana, eta horretzezik deitzutzen vulkanizazioa, zuan bitxartez eraldatu eta lortu balako. Arrezkio, gutxiar beran izenez deitzen dize honek, baina bera itxuran ez nahiko makala izan zen, eta beste lagun batek eman patenti eta beste batek eman enpresi. Beran izenin gaina. Baina, bueno. Honek konture, 1800 urte aziretan, ontxikusiko modun, karri ben kautxu, eta kautxuk ere iman, pelotiai beste sartu egin zen, kiski edo bisotzin, eta horrek pelotiai beste bixi bat emotzan, ze sasoi hortan aurretik honetan ibiltzen zin, ez? Honek zin guantik, sasoi hortako guante txikixe eta guante handixe, narruzko 1830 urte inguru nobetu zin honek, baina ordu arte honek ibiltzen zin, oso astunatiz, eta guante luziaz, elastikutsu hau eta honeaz, peloti ez da agarraten, jaurti itxenda, etxen dana erremonta eta laxoa horretxez ditzenako, suabe ibili birte pelotan, laxoa gau izan esan iparraldin, suabe, edo orduen birtena peloti bueltatu, hor ikuste zue haude kuadro bat nahiko ezagune, 1834 eta haude ondarra bisako hormetan, zena gogatzen zen luzera, hau naparrun da uste dut, baluarteko antxe ingurun, eta da zeitzen ezibizinei bat zena gogatzen zen. Boti etxeko zelan ondarrezko edo lurrezko, bedarrezko pelotalekuk zin, hau ja erreboti de. Ibiltzen dana da botilu edo, deitzen dana, botarrixe, arixalek arrisku edo gurrezko mueble moduko hau, boti emon da etxeko, hemen ez dago moten sakeik. Baina pelotipe jokurako ez banbir sakeik, ez banbir sake askoik eukitxi, eta errebotin pasatzen dana ja erramintxo honekin, hain joten dago asko, baina mugatu inbir dela, eta azten dago, zozelako hormi altzaten, eta ja errebotin jokatzen. Erdi lepos, paetai lepos, erdi paetai frentes. Haude, zozelako gaurreneko aurrez aurreko joatzen den pelotalekun, eta lehen aurretik joatzen zen, eurak alkarren aurrin joatzen zen pelotin arteko, erdi bitxarteko fasi edo pelota jokun eraldaketa momentu, ez? Pentsa, honeta jokatuko den gure herrixan. Lehen ikusi honen pilotalekun, bi hormakin eta lehenengoko plazin zanak, hauxe zen ondarron jolazten zen peloti. Honek izango zin erbilikoen erramintxak, pali eta ez da asko aldatu, zezti, eta gero, haude, zesta handixe edo zen dana, eta gero aurreneko, 1930 edo urte ingurutan ekarren amarkadan, engakon, atxiki engakon, batez be, frontoi industrialetan eta erremonti ezalako oso, ikuste oso, egun partidu ikusten izten, erremonteko partidu nahiko lentilloa edo bizkate, akatzak eta tantuk ez diz jokatzen luzatzen, eta orduan atxikiaz edo iparraldin deitzen modun, peloti agarrata, peloti utzitxe, sakun edo ozaran zartute, joku gexa aldago, joko gexa moten da, ez? Honek, zeslako guante luzi, guante motza, eta honek, arraixak eta botillo, ez? Zeslan, jokurako biltze zin tresnak, eta xari, peloti batzeko, batez be. Bilakaeri, instrumentuk edo tresnak, eta honetxetiz batez be erakusten da benak emarkatu. Erakusten da benak, zelan, matxarta bateaz edo xare batetik, eta zelan guantetik eta gaurrengo remonte edo paleta bai, gauzi aldatzen jundela. Pelotia etxipe bai, erramentxak atxipe bai, eta azkanin espazixu berabe moldatu inbertxazan. Lehen aipatu goten 1830 bitxartien egindako udaleku, da hau aipatzeot, ze hauen birixan zan, eta hauenaz batea, sasoi hortan, kexak egoa zen,
ze kontzejupin edo Elixako zarrera atarixan pelotan eta ibiltzen zilako, dantzak etxe zilako, eta Elixakuntzako, sasai hortan, ez dakite, zerako molestixak ero zer ere itxeman, ere eskatu ben inguru hontan ez eitxi. Horreitxik, 1886ko Beiko plazi ere egin biharra. Hain izan zin problemak handixak, eta ez da benetan bebai izan zan bakarrik problemi, hemen egiten zin dantzak, ospakizunak, jolasak eta pelotak kontukatxik, bebai, igual eraikin hau, Elixin aurrin udaletxi, hau da eraikin zibile, egin izanak, igual, bebai, bastante keja edo bastante disgusto subortatuko zen zeurena Elixakoa. Korregidori edo ditzen den provintzixakutean etorri zin herrire, eta erek zeurena, hemen udaletxeko aterpin, beran arkupin horre gauzak ez eitzeko, zer zelan komprometiu edo zer zelan erabakisa hartu birisaman, Beiko plazi edo plaza barri eitzeko, ez? Pentsat arte honetan, hau proiektu berez izatez 1883 hogei urteko oztakoen, ze hortartin karlista gerrak eta gertazin, eta gero, Beiko plazi itxeko be, bigarren karlista ditartin, ez? Sasoi hortako, lehentsuagako irudi hontan, hor da, ez? Plazi eta alde, horme zarra abortutera, berrogeta lauku dela esaten dabe, nik uste pixka beran dutxuak gurera, baina, udaletxe zarra, zan moduko, gaur egun ez da itezaute zuen, etxe barrin Elixin kontra dana, edo beste lekon batzutan ondei mantentzen diz, bertan munitxi barren bai, Elixin kontra, lehenko kontzejuk erekin zarrak, egurrezkuk, hemen da, eta pilauta leku ja, behian egin jakarre, hau errobot izango zan segurena, eta eskerreko pareta edo, segun nundi behatu, eskumako pareta eukuan bargi da, gureta eskuteko peloti, eta hain altu. Ez da ixe. Mutrikoku oipatuko eta hemen azken amaitzeko, 1789ko proiektu, mutrikuarrak Elixa zarra lehentsuago euken botata, undarrukun pareku edo izango zan Elixa bat, ez da bak izuen neguan Elixi, Beiko plazan. Beiko plazi undarruko Elixik okupatzen da, espazio bardine da. Beiko plazan neguan undarruko Elixi mogoko Elixa bat. Bota hemen. Eta monumentu izena duteran Elixa hau enkargatzen Silvestre Pérez arkitektuai eitzeko. Madriletik etorri zen, eta hemen kasun, obrako azkenengoko beren obretako izango zen, obrako arduradune bertako, ondarruko errixan ibilizana hori arkitektu laskurain, hoxe bera ibilizana etxen. Konture, hemen, plan honetan ikusten da, ondieik bota baita, herriko arrezixe, mutrikuke bueltan arrezixeukan, eta hemen da, eskuduak arren etxi, eizala da ustot, eta arrezixe eta alboko etxi ondei botateko daz, baina udaletxe barri xein da, eta plazan hemen gauza batzutaz, eta zerrein plazan Elixi planteat nabein hemen zartzi, berrantolatzi, hemen honeaz batea berrantolatzen dana da, eta aldatzen dana da, ordurako bera aldatzen dabe, eta onde ikatzen zen, horreguan pilotaleku zarran hormi. Orduan hemen, zeuzelan pelotan, igual honek eraikinak gero okupatakutiz, ze 1770 plantea ben, eta eraiki ben 1770 edo, mutrikun dakarre ja Beiko pelotaleku justo hemen txazpixan dana, mirua itzeku edo, ez, hemen behian dana. Orduan, ondiek mantentzen da pilotalekuko hormi hemen, eta, bajuten mazazen mutrikoko udaletxe ikusiko hemengo bentani ondiek tapatak garela. Zeuzelan udaletxi proiektun da, arrizko bentanak inen je, baina hemengo tapata dakar, natxe hemengo hormila dezagertu. Eta haude, zeuzelan hori paeta hortxe da. Hemen irudixan edo hortxe hori xeango zan paeta. Haude erekin zarra, goiko paeta hor, pilotalekuko hemen, eta haude, 1770 eraikinek gaur egun esautzen duena.
Orduan, pentsa birdoena da, berren bat urteko ibilbide eskaza ikusi dugu, baina, lehenagoa, zelaixetan eta mendilepotan eta holan esaten da lekutan, ez? Zeo zelan pelotan modu onta jolazten zen, ez? Haude, joko garbi edo aurrez aurre jokatzen dana, praktikamente pelotik airez jokatzen da, ez gaur egun oso modernu edo azkenengo peloti asko barritxu da ben kontu airez jokatzen nire bada, honek ja airez jokatzen ben derrigorrez, jokatzen ben ze pelotik hor zelaixin ez da etxen zakeik, orduan, jolan jokatzen zen, eta gero raia, pilotaleku gero juntzan erramintxiaz eta bizkat lurrak eta zoruke ondarraz da kompaktata eta erreimeni hobetzen, aurrez aurre joatzen zen, edo errebote asizien eitzen, eta ja atzeko pareta altua guaz, zaki errebotin einge, buena einge eta bar, orduan botilu eskinan ipini baik erdire ekarritxe, erditxik zaki atata, juntzin pilotaleku moldatzen, piloti beti be aurrez aurrek mantentzen, eta gero azkenik gure herriko pelotaleku ja paretan kontra alkarri lepoz jolazten den jokur arte, eta espazio hau lortu edo emaitza modun euki arte, orduan. Hauxera bizkat azaltzeko neukan nahi bilbidi herriko pilotaleko buruz, orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko, Oier. Omak isue betiko latxeik, galderak, lara tauke mikrofono betiko latxeik. Ez dago guk entzuteko, gubaki hau ahotzonak asuela eta entzuten zatxo hau problema baik, sinoke bideo ikusten debenak entzuteko galderak, bai? Orduan, bate galderia bauk emezez. Epa, arratzalde hon. Hemen garapen guzti honetan, nun gelditxure? Nun gelditxure gure gexe? Gure gexe nun gelditxure? Garapenin? Ze inguru guzti ikustire, eta gu geu, umezurtza latxik gelditxua. Horre, beti nik lotu dut eta saiatzen az nire ikuspegitxik, peloti plazan, bai? Ikusten, hau da, pilotaleku plazanako parte. Urrengo fase, hau de, markinan 1928an pilotaleku eraikin bat bihurtzen da nien, itxitxe eta industrializatzen izenin, astelena bat, edo beste batzuk eitzen izenin, sasoi hortan justo, eta nik bentzan doko inzientzixi ez da ibadan, sasoi hortan, iraixin jolazten izen espazioetako, leku irai publikutan jolazten izen espazioetako beste jokamolde batzuk, beste kirol batzuk azten dizin jarra hartzen, itxitzen izenin horrek. Ondarrun kasun futbola da. Ondarrun kasun, saldupeko futbola azten da leku hartzen, injarra hartzen da, lehentasune hartzen, da pilotaleku gehatzu zen hortxe. Mila batziren sortzian izan pilotaleku. Gero gioan garapen bakarra izan zen, mila batziren da, 74ko udaletxeaz bateak gradak eginkako zen, eta hortxe gatu ginen gu. Beste herritxak pilotalekuk herritxik kanpo atazitu ezen, lekitxo ikusi duen morun Santiprobar, arkina ikusi duen morun gaur egunko uni ez da lehenko pilotalekun tokixan baizik eta barru hartu ben, beste arazo batea txik bai, ze gaur egunko pilotalekun markinako erdixe okupatara, eskoli hitzen gainin, pilotaleko askoren zuerti hoiz izan da, edo hoiz izan da euran espazio handi horren gexenan gaur egunko egoerire eskola eraikin publiko bat bertan engela, edo udaletxe izan, guren kasu morun, eta beste batzutan eskola bat enge, pilotaleko asko jan engi zentzu hortan. Eta gu gehatu gazena da, arkitektura ikuspegitxik eta arkitektonikoki plazan, monumento multzo izendatute eta bera frontoibe monumentala modun aitortzen den egoera hortan gehatu gazu. Guk suertez, esango dut, eta badamen bat horiek egisa esan dena, suertez, Euskal Herriko pilotaleko politxinetaiko bat dakau, lehitzak gure oso ikusgarrixe eta beste batzupe badaz. Oso herritxan integrata, oso plazan, lortu izen soluzioetiz, askotan saiatu izan diz, hori itxen eta ez ben lortu, mutrikun adibidez. Mutrikun plazan euken pelota plazan jorazten zen,
baina pelotaleku plazatik fuera juntzan. Orduan, gu hortxe gatu ginen. Hortxe egoeran gatu ginen, eta gero azkenengo praktikamente, ja badu hau eixe mende bateaguz, ez dugu pelotako beste espazio barrik euki, ez dugu pilotaleku ikeuki, 2000 urte inguru neon zan proiektu bat, hasi be obri egin zan, 2002 urtin, hortxe gatu ginen. Ez da irantzu duten zure galderiai. Ez da pesadoz, baina erantzuzu. Hortxe zati izu, mutrikoko frontoi ni neuk ezauturo, ni neuk jokatu dut, hortxe diapostio bat atadozunin, eguan lez, eta behatu hon, ditutu, zelaikan, niruaitz, zelaikan. Herri bako, zartute da. Eta hori, ondala, ez da egun behar dute. Berrota bost urte edo, eguan, ondalako frontoi, batez. Gau degune, egitan tabitzen baren, guk ezin dut jokatu. Ukiko, politxe ukiko, baina ezin dut jokatu. Erritx kanpoa jotezku eta alapa jotezku. Zer juten gara jokatzea, lagunak, belditzen gazenin, hemen zilurtasunik ez da. Beti juten gara inungo egire, bai, politxara zure frontoi, baina zure beti egire toki. Iztu izan gara dugu. Iztu izan. Bai, nik gaurkotasuna garritxe bizkat horre dakauen inguru plaza musiki eta nik beti entzun dut plaza musika azpixe ez dala ondo edo jente asko bat, ez da bixe bak isune, nik beti entzun dutena, jente asko bat nahi dez egun handixetan eta ez dala ere museguro bat horrek zelan altzan afekta horre inguruai eta frontoiai, ez da zeukixe bak isune, zauri ere mu ez dala seguru. Ez da, horrek aldaben auki, hemendik etorkizunea aldaketek. Ez da, nik enterruk eta hoten zenik kotxez beteta ikustu da nik, orduan, hortik eta, ez da, jentik zeinek eguileken pixo gexagoa, esan edot, jente asko batzen da ezazu, baina ez dauzu zan kotxik aparkaten izan dana beteten da nien. Bortzen, orduan, ez da izan mate arte. Roda de karga, horro da, oza, dion, dare kotxe guztik biltzen dian da, ez da, junbera. Orduan, errixane, kotxeleko mamu, erosen kontzertu da nien, ez da pentsaten pixo gexago batzen da nik, Gero beste kontu bat, egin zin eraikinak eta plazitakarren urtikin eta bera plazik eukileken beste arrazago batzuk, behian barai itxoginak eta beste gauza batzu da zela, horrek bai. Nire kotxik edutera zon. Ez dakite. Goxetan egotezan okupata kotxik. Nire konturatu nahi kotxik iztara. Egera da txarto edo. Juan, neko komentakotzat. Hori erabilizune, argudizu, beste herrixetakun barregarri gazela, eta hori pilotaleku bere lehenengo plazi egin zana mile zazpireun de eta abian proiektat, eta gero egin eta gero barrixen bizanin be, erabilizin argudizuk horretxek izan zen, orduan zaitut igual xaleke argudizu oso importante, eta erain gorra, eta igual xaleke bat ematek entzunde, hartzi eta arrankati. Zaitut, porque aktetan egintzat horrek argudizu udaletxin funtziona izan dago. Osa, beste herrixaekin konparata barregarrexak izatine. Kuriosu itxen gaztalena da, ideunde hortan horte gero argumento barriak eko biltzi. Ez da edik, gukuten gara. Baizu mate herrizetan da, motzin izan dut. Ezan herri bat, egun bizitadate goruz, ez dautena Euskal Herrixan ez daukizaz kontu bat. Normala da, guzen du. Eta enuzatia Espainien perdien bitxen da perretxekotan, erose, Rioja jutezaz erosen, herri txiki, egun lagun, berrotan lagun, bertan joatu zen gara. Soria juteza, pelota profesionalak, lauren biztaldeko herri baten jogatu izan gabe. Nun gelitzu da. Argi da, azkenengoko 50 urtin edo kexauan, gure herrixan pelotik ez dagoela euki xelako prioria deik. Zaintze hortan, beste batzuk kexauk dela. Argi da, kiroldegi bat egin zan,
hobetu de kanpo futbola hainbat kontutan, onbe bai, beste gauza batzuk egin, zarren egoitza batak hau, nahi du esan, hortik izango da, igual ikuspegi ixe, ez? Beste herri batzuk ez da garra ixe eta frontoira garra, bale. Ez da gara ixe? Zuk izan guztietan agarra. Ez to pentsaten. Da gaina frontoi. Piztini ez da garra herri guztik, adibidez. Itxoseik ez. Orduan, dana igual ez zino euki. Ez da. Zute tenetez hori ondo isu. Esplikazio guzti oso ondora ikusi hau zitarako. Ez da gu gazena esaten ez da Bai, baina nik atzea behiru behin jot, aurrea behire. Ez da lalekuik. Ez, nik ez du esan, ez da lekuik. Esan not, gu nunga zen. Hala, besti dela, gero gazti egite gauzak eta frontoi ez da gari pelotako, Bai. Horre dantzak eta horre dantzak. Oso edik ez. Hola, delegata, zein alderia zumatxuko? Atzalde hon. Nik gauza bat. Esan dugu ondarru zetan gelditxuran da ni neutzat errudunak betzan politikut izela da botan biakola. Ez da be jakin izan, ez dutze potroi bota momentuik txarrenetan azteko. Zeo zaitzen. Ze azken finin, ez da dezu. Otamai duan, otamazei izan eta lehenengo karlista duan, irurota izan biharrengogun, irurota izan biharrengogu, da horren bitxarten gauzak etxen june izin. Eta, bueno, beste toki batea junda adibidez, Empire State Building, Gran Depresionen izan. Errixe arruina eta guala. Eta ez da, kapazideik euki, inopez, ez ezkerreuk, eta ez eskumakuk, ez da, hoxe sensibilidadioi, frontoiai, ez da, ez dutze ixilan beuki. Ez bakarrik abandono totalien eukira be, sino que da zen arrakala be, gaur egunen etxen da, palako txapelketa bat etxen da, udan, eta kriston arrakaz da auke. Genti guten da, bete, hortxe arkaskian ikusten da modure, juten da genti. Bera, zerbezatxo batean batea, genti ikusten da partidu palakuk, eta genti oso guztu gauten da. Baina etorten dizena, kanpotik etorten dizena, desespera etxen di, zema zakabok erretxen da pelotik. Arrakalaz bete nira. Arrakalak horrek, parkatu bizia luzatzi, beste minutu hori amaitzen dut. Arrakalak horrek, konpontzeko, nire betzano, 6 lagun, 6 voluntaxo. Bakotxak espatula bana, eta mortero resina bizkiat, eta goxe erdizin engera, txikite gure julikek erodanak. Da horretxetako be kapaz ez ga. Horretxetako ez ga kapaz. Orduan petzaen dut politikuk potro jotxu ez dela, hasi 1800 dut amaidu, gaur egune arte. Beste ez. Azkeneko galderen neuken got. Niri geixen egon momentu interesanten gaztana da, jakitxi ez autu zen pilota lekutatik aparte, aurreku nun eguan. Nik euxerak atu baina kuriosia handixe jakitxeko. Ondarruko 1800 eta 1700 dela 17 eta indako pilota leku horren aurreku, pilota nun jogatzen zen jakitxi. Nintzako euxera momentu batean interes edo kuriosia handixe. Hainbesteko, 150 urteko hainbesteko pilotako zaletasune, eta 1782an egin zen pilotaleku hori eitzeko, egongo zen ezintasun guztin hori obroi eitzeko, hemen pilotaleku eitzeko, batek baukan saki, ez? Saki eta tantzi, ez da esango dugu, hori emezteko pilotaleku eitzeko. Orduan nun jokatzen zen, edo jolazten zen. Ni neu pentsaten dut, edo pentsaik atzanen leku, ez? Pero barrixantzako beleku, ako zarraben nun leku. Ni pentsaten dut, amentxeikeko asentokitxik eta zubibarri bitxartin, eta esan edo, leku, ze bestelan beste leku egizta, edo bestelan linko usan izan bizan, antigun. Orduan, hoxe urrengo bateko, hitzaldi baterako, pauso bat atzeragoa emoteko, eta ia posible dan. Zikiran, karreria hartute sakez, pelota leku barrirako.
Vale?